mugagabeak barne hartzen dituzte. Jo, harrapatu nau. Bizkaiko metalgintzako sindikatuak eta FEBEN patronala 52.000 langileri eragiten dien lan-hitzarmena berritzeko akordioa lortu gabe jarraitzen dute. Azaro amaierako greba usteko lehen bilera egin dute eta ez da adostasunik egon. Sindikatuek salatu dute patronalak ez duela aldatu bere azken eskaintza eta esku hutsik joan dela bilerara. FEBENek aldiz nabarmendu du ezin duela gehiago egin eta langileen ordezkariak ez daudela prest jarrerak gerturatzeko lituzken mugimenduak egiteko. Elaren ustez, greba mugagabea deitzeko garaia iritsi da. Negoziazio prozesu horren 20. bilera izan da gaurkoa eta azken bileran Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek eta patronalaren artean egondako gerturatzeak ez du jarraipenik izan. Elak, Labek eta Esteilasek deituta bigarren greba eguna izan dute gaur Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako hezkuntza sare publikoan. Joan den azaroaren 30ean deitu zuten lehen lanuztea eta gaurko antolatua dute bigarren greba eguna Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza lege aurreproiektuaren aurka. Horren harira protestara deitu dute Bilbon, Donostian eta Gasteizen. Goizean manifestazioa antolatu dute Gasteizen, Bilbo plazatik abiatuta. Arratsaldean berriz 3 hiriburuetan deitu dute manifestatzera. Sindikatuen arabera langileen 60% bat egin dute lanuztearekin. Eusko Jaurlaritzaren arabera berriz, ikastetxeen 86%aren gaineko informazioa jasorik, irakasleen 32,7% egin dute greba. Hain zuzen ere, Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak kezka agertu zuen atzo bigarren greba deialdiarekin eta sindikatu deitzaileei presionatzea aurpegiratu zien. Arratsaldeon, Elab eta Esteila sindikatuak ez daude ados Jaurlaritzako hezkuntza saila lantzen ari den lege aurreproiektuarekin eta hezkuntza publiko propio eta euskalduna aldarrikatu dute gaur kaleetan. Oso balorazio ona egiten dugu gaurkoan ere. 60%ak bat egin du grebarekin eta bereziki jarraipena oso zabala izan da haurreskolak partzuergoan, haur hezkuntzan eta lehen hezkuntzan. Legebiltzarrari izango diogu argi eta garbi, aurkeztu zaigun lege aurreproiektu honi ezezko borobila ematen diogula. Eta nahiko argi geratu da, hezkuntzako langileek hezkuntza sailak aurkeztu duen aurreproiektu honekiko adierazi duela bere desadostasuna, ezta? Gure hotsa aintzat hartu dezaten eta nolabait moldatu dezaten eta aldatu dezaten orain arte argitaratutakoak hartu duen norantza. Argi uzten dutela, norantza bakarrean doazela, eta hau hezkuntza publiko pribatua betikotzea da, eta bestetik ez dutela inongo neurri zehatzi jartzen hezkuntza publikoa indartzeko. Hezkuntza legearen zirriborroaren aurkako bigarren greba egunean, Inigo Martínez Elkarrekin Podemoseko legebiltzarkidea izan da gurean gonbidatu nagusi gisa. Gai berari heltzeko Martínezen taldeak gogor kritikatu izan du zirriborroa eta halaxe iritzi dio ezbaiari. Gu argi eta garbi ikusten dugu bai zirriborro horretan, bigarren zirriborroa lantzen ari da edo landuta dago eta hor ez dira txertatzen hezkuntza hitzarmenean adostutako hainbat proposamen, adibidez segregazioaren kontrako hainbat neurri ez dira txertatzen eskola publikoa edatzeko hainbat neurri. Eta baita ere, zirriborro horiek apartez, beste dekretu eta agindu batzuk aprobatu dira hilabete hauetan. Bestaldetik protesta egin zuten atzo goizean hainbat langilek Donosti ospitaleko atarian. Orainia, astebi bertako zerbitzuburuek abiatu zuten protestari segida emateko. Donostialdeko ESI erakunde sanitario integratuan gertatutako 2 kargugabetzek eragindako haserrearen ondorioz egin ziren lehen protestak. Atzo jakin zenez ordea, elkarretaratzeak heldu den ostiral arte etetea erabaki dute. Adolfo López de Munain zerbitzuburuak egoera onbideratzen ari dela adierazteko zantzu bat eman du. Hain zuzen ere nabarmendu du egunotan itxaropenerako bidea ematen duten keinuak antzeman dituztela. Gurean berriz Eneko Pascual Lab Osakidetzako arduradunarekin hitz egin dugu eguerdi honetan eta berak
Halaxe azaldu digu gertakariaren gaineko sindikatuaren ikuskera. Ez daukagu inolako zubirik momentu honetan zuzendaritza honekin. Bai, zuzendaritzak eta gerentziak haie jarritako zuzendari eta gerentzia direla gainera, ez dezagun astu kargu hauek konfiantzazko kargua direla, baina azkenean diktadura militar bat bihurtzen ari da Osakidetzako zuzendaritza hau, orokorrean Osakidetzak ez duela inorekin negoziatzen eta haien zuzendaritzak ere ez dituela kontutan hartzen. Oso goian, baina beheranzko joeran jarraitzen du inflazioak Hego Euskal Herrian. Urritik azarora beste puntu apaldu da. Urte arteko prezioen igoera 7,2tik 6,7raino inflazioaren motor nagusia zena, energia merkatzen ari delako edo lehen baino motelago ari delako garestitzen. Merkatzetik urrun daude elikagaiak, baina egia da haien garestitzeak indarra galdu duela aspaldiko partez. Azken urtean haien prezioa 15,4 igo da, urrian egiten ari zena baino 30 gutxiago. Espainiako Estatistika Institutuaren azaroko datuek erakusten dute garbien hasiera batean energiaren garestitzea zena nola igaro den produktu eta zerbitzu gehienetara. Horietarako funtsezko osagaiak direlako argindarra, erregaia eta gasa. Hala une honetan janariak eta edariak dira atal inflazionaztearena. Horien barruan nabarmentzen dira azukrea, olioa, esnea, arrautzak eta patatak besteak beste. Gai zaldatuta berriz, uztailaren 23an Akizen trenbidea blokeatu zuten ekintzaileak errugabe jotzeko eskatuko dute haien abokatuek Akizeko auzitegian. Bihar ostegunean izango dute epaiketa 9 bakegileek eta 5 urtetik gorako kartzela zigorra eta isunak arriskatzen dituzte. Trenbidera baimenik gabe sartzea, trenen zirkulazioa oztopatzea eta taldean egindako lapurreta leporatzen dizkiete. Ekintza hura premiazko egoerak justifikatzen duela alegatuko dute abokatuek. Maite Ubiria kazetariarekin egin dugu konexioa gaurkoan eta hala saritu zaigu epaiketaz espero denaz. Isuna batetik bete gabeko zigorra eskaera bateraino murgildu daiteke fiskala eta ikusiko da zer nolako jarrerarekin heltzen dio epaiketa horri bai SNCF konpainiak eta baita fiskalak ere. Dagoeneko ezagutzen duguna da 9 ekintzaile horien abokatuek errugabetzea eskatuko dutela eta hitza eman dutela haien kontra egin dizkieten akusazio guztiak bata besteren atzetik sustatuko dituztela. Kiroletan emakumezkoen eskuz binakako pilota txapelketa aurkeztu dute gaur Zumarragan. Ados emakume pilotari profesionalen elkarteak antolatu du txapelketa. Hego Euskal Herriko 20 udal inguruk lagunduta. Hala, larunbat honetan ekingo zaio txapelketari beran eta pilota partida denak ikusgai izango dituzue 11 telebistan. Plan beten bertan hasiera emango zaio txapelketari beran eta ia Euskal Herri guztitik barrena, ez? 20 udal baino gehiotatik pasatuko, udalerri baino gehiotatik pasatuko ga, eta gainea gero fase erabaki horra edo ligila bukatuta, Tolosan, Azpeitin eta Iruinen izanen da. Eta nola ez, martxoaren 5 emakumeen eunen aurrekari bezala, hementxe beloki pilotaleko hontan finala handie bizituko da. Aipatu dugu jada, ELAK, LABek eta Steilasek deituta bigarren greba eguna izan dute gaur Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako hezkuntza sare publikoan. Joan den azaroaren 30ean deitu zuten lehen lanuztea eta gaurko antolatu dute bigarren greba eguna Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza lege aurreproiektuaren aurka. Horren harira protestara deitu dute Bilbon, Donostian eta Gasteizen. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako hezkuntza sare publikoan bigarren greba eguna dute ELA, LAB eta Stela sindikatuek deituta. Azaroaren 30ean deitutako lanustean bezala Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza lege aurre proiekturen aurka kalera atera dira milaka lagun. Oso balorazio ona egiten dugu gaurkoan ere.
60% bat egin du grebarekin eta bereziki jarraipena oso zabala izan da haurreskolak partzuergoan, haur hezkuntzan eta lehen hezkuntzan. Legebiltzarrari izango diogu argi eta garbi, aurkeztu zaigun lege aurreproiektu honi ezezko borobila ematen diogula. Aurreproiektuak hezkuntza sistema duala betikotzen duela salatzeaz gain, hezkuntza publiko propio eta euskalduna aldarrikatu dute kaleetan. Sare publikoko langile oro dago deituta grebarekin bat egitera. Irakasleak, haurreskolak partzuergoko langileak, hezitzaileak eta sukaldeko langileak eta garbitzaileak. Eta nahiko argi geratu da, hezkuntzako langileek hezkuntza sailak aurkeztu duen aurreproiektu honekiko adierazi duela bere desadostasuna, ezta? Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak kezka agertu zuen greba egunaren bezperan. Eta sindikatu deitzailei EH Bildu eta Elkarrekin Podemos IU presionatzen saiatzea egotzi die. Bien bitartean sindikatuek pentsatzen dute hezkuntza sailak ez duela urratsik egiten sindikatuek aldarrikatzen duten sare publiko bakar euskaldun eta propioa lortzeko bidean. Gure ahotsa aintzat hartu dezaten eta nolabait moldatu dezaten eta aldatu dezaten orain arte argitaratutakoak hartu duen norantza. Argi uzten dutela norantza bakarrean doazela eta hau hezkuntza publiko pribatua betikotzea da eta bestetik ez dutela inongo neurri zehatzi jartzen hezkuntza publikoa indartzeko. Biharko berriz beste hezkuntza eredu baten aldeko mobilizazioak deitu ditu. IKAMak segregaziorik gabeko hezkuntza publikoa, feminista, euskalduna, ekologista eta burujabea aldarrikatzeko mobilizazioak antolatu ditu IKAMA ikasle antolakundeak. Adierazi dutenez, ikasturte, hezkuntza sistema aldatuko denaren itxaropenarekin bizi dira ikasleak, baina argi dute batzuek ez dutela aldaketak egiteko asmorik. Horregatik, ikastetxez ikastetxe lanean aritu dira azken hilabeteotan eta abenduaren 15ean Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetako kaleak hartuko dituzte. ELA eta LAB sindikatuek bakoitzak bere aldetik greba egun gehiago deitu dituzte asteazkenetik aurrera Bizkaiko zahar-etxeetan. LABek 3 egun deitu ditu gaurtik ostiralera 2 barne eta ELAk 7 eguneko lanuztea deitu du hilaren 17tik 23 bitartean. Horrela, protesta nagusia Bilbon burutu du gaur LAB sindikatuak. Bizkaiko adineko egoitza pribatutako langileek 3 eguneko itxialdia abiatu dute. Eta horrez gain, abenduaren 14tik 16 bitartean grebara deitu ditu LABek. Horrela, urrian hasitako 7 greba egunen zikloari amaiera emango diote. Hala berriro ere lan baldintzak duintzeko eta kalitatezko zerbitzua eskaini ahal izateko kaleratera dira. Eta adinikoen egoitzen egoera larriaz ohartarazi dute gainera. Ez dira tornilluak, dira pertsonak dira. Eta batzuetan 30 erresidente eoteko berearekin eoten gara 2 pertsona. Eta ezin dozu atendidu hori, ezin dozu, zelan egiten dozu. Nik nahi dut Murillo esate, ona etortzea eta que nos atienda, a nosotros 35, a ver cómo nos atiende. Langileak sektore publikoekin parekatzea eta ratio duinak eskatu dituzte. Azken batean lan baldintza duinak aldarrikatu dituzte behargin eta egoiliarrentzat. Eta gure, riesgo psikosozialak eta hori oso larriak dira. Gaude, estresauta, ya no podemos más, nivel de bajas, bueno, habría que ver en cada residencia, baina oso handia da, azkenean egoera oso larria da, benetan. Bestela esan da, zaintzalanak erdigunean jarri beharra nabarmendu dute. Egoera honek erakusten duena da, zaintzaren inguruko gogoeta sakon bat egin behar dela. Guztiok gure bizitzaren zatiren batean zainduak izateko beharra izango dugu, eta gaur-gaurkoz zaintza duina jasotzeko eskubidea ez dago bermatua. Zaintza lan horiek ezinbestekoak dira bizitza sostengatzeko. Gazte koordinakunde sozialistak manifestazioetara deitu du urtarrilaren 28irako. Enpresarien eta agintarien erasoaldiaren aurrean gazte langileok borrokara lelopean. Bilbon eta Iruñan antolatu ditu mobilizazioak, gazteen arteko antolakuntza eta borrokarako grina edatzeko ere baliatu nahi dituzte deialdi hauek.
banku zentralena, nazioarteko diru funtsena, energia konpainia handiena, armagintzako enpresena, putre funtsena, elikagaien korporazio handiena, plataforma eta industria digitalena eta bestelako enpresari handi askorena. Horien diru goseak langileriaren miseria dakar. Baina ez ditu guztiok modu berean sufritzen krisi horren ondorioak. Are gehiago, bankari eta enpresari handiak negozio egiten ari dira testu inguru honetan. Hori horrela, urtarrilaren 28an manifestazioak egingo ditugu Bilbon eta Iruñan. Ordea, Bizkaiko ordainsari berrien helburu bakarra diru bilketa dela salatu dute garraiolariek. Hain zuzen ere, Bizkaiko garraiolarien elkarteek ohartarazi dute kontsumo kate osoa garestituko dutela. Hala ere, ez dute protesta ekintzarik aurreikusten, ezta epaitegietara jotzea ere. Una medida que viene además en un momento no solamente complicado para la economía en general, sino también para este sector en particular. Es que es una medida lisa y llanamente recaudatoria. Hemos valorado y hemos considerado que no es una medida de consenso con el sector. Por mucho que se intente vender por parte de la Administración, la implantación de los peajes, a pesar de la ronda de contactos que hemos tenido con el Departamento de Infraestructuras, no es una medida de consenso con el sector. Dagoeneko 69 langile hil dira lan istripuen ondorioz Euskal Herrian eta egoera salatzeko elkarretaratzea egin dute Gasteizen. Sindikatuek era berean Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari neurriak hartzea exijitu diete. Abenduaren 7an 56 urteko langile bat hil zen Araban. Lurraldean urte honetan 11 langile hil dira lan istripuz. Sindikatuek salatzen dutenez egoera onartezina da eta erakundeek neurriak hartu behar dituzte enpresak laneko eta segurtasun eta osasunaren arloko legedia betetzera behartzeko. Euskal Herrian 2022an dagoeneko 69 langile hil dira lan istripuz. Iazko datuak gaindituz 2021an berriz 78 langile hil ziren. Azkeneko lan istripua abenduaren 7an izan zen, Arabako Iruraiz Gauna udalerrian. 76 urteko langile batek, eraikuntza lanak egiten ari zela lan istripu ez traumatikoa izan zuen, eta hil zen. Lab sindikatuak salatu duenez eraikuntzaren sektorean azpikontratazioaren katea gehiegi erabiltzen da, eta horrek langileentzako arrisku egoerak biderkatzen ditu, eta laneko segurtasunari buruzko araudia betetzen kontrolatzea zailtzen du. Instituzioen partetik ez dutela inongo politika errealik martxan jartzen halako ezbeharrak edo ekiditeko, prebentzio kontu eta prebentzio neurri guztiak langileon bizkarretan jantze dituztela eta azken finean lan osasuna eta prebentzioa enpresek beraien mozkinetatik ateratzen ez duten bitartean halakoak gertatzen jarraituko dutela. Eta horregatik exijitzen diegu hartu ditzatela benetako neurriak, eman ditzatela pauso ausartak benetan hemen dagoen eta gertatzen ari den drama honekin behingoz amaitu ahal izateko. Gehiengo sindikalak kontzentrazioa antolatu du patronalaren egoitzaren aurrean egoera hau salatzeko. Iragarritako datuak onartezinak direla aldarrikatzen du, eta erakundeei exijitzen dien neurriak hartu behar dituztela enpresak laneko segurtasun eta osasunaren arloko legedia betetzera behartzeko. Donostialdeko ESI erakunde sanitario integratuan lehertu den krisiak zeresana ematen jarraitzen du oraindik. Donostia ospitaleko zerbitzu buruek ez dute elkarretaratze gehiagorik egingo ostiral
arte. Itxaropenerako bidea ematen duten keinuak antzeman dituztelako diskurtso politikoan, baina Bingen Zupiri Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak adierazi du izendatu berriek kargua hartu bezain laster ekin ziotela zerbitzu buruekin hitz egiteari. Badirudi Donostialdean piztutako krisia baretzera doala. Esiko profesionalek adierazi dute euren egoera bideratzen hasia egon daitekeela. 2 aste luze badira erietxeko zerbitzu buruak ospitale atarian protesta egiten hasi zirela, Osakidetzak 2 lankide kargua betu ondoren. Bingen Zupiriak testuinguru horretan adierazi du ez dela Donostialdeko arazoa soilik. Hau da, Euskal Osasun Sistema osoari eragiten dion kontu bat, Osakidetza osoari dagokiona eta beraz, Osakidetzak bere osotasunean aztertu eta erantzuna eman behar dion kontu bat. Azken aldian Gipuzkoako hiriburuan Osakidetzako kudeaketa bertikalegia dela salatzeko protestak egiten ikusi ditugu, baina orain 2 egunez ez gaur eta ez bihar bilkurak etengo dituzte. Ikusi dutelako Osakidetzaren baitan badagoela hitz egiteko borondatea eta dagoeneko lehen hartu emana ere izan dute. Telefono deia izan dute Rosa Perez Osakidetzako zuzendari nagusiak eta Adolfo López de Munain neurologia buruak. Beraz protestaren lehen ideiak eta lehen eskariak entzun ditu Rosa Perezek telefonoz bestalde, baina mahai gainean utzi diote bilera baterako deia eta bizita baterako ere bai. Donostiako ospitalera bertara joan dadila eskatu diote hala egoera bere begiekin ikusi eta profesionalekin batzarra egiteko. Hori alabaikorra gertu da neurologo burua uste du aste honetan ez bada datorren astean bertan joan litezkela erietxera Rosa Perez Osakidetzako zuzendari nagusia bera edo beste goi kargu batzuk. Afera honen erdian Zupiri Jaurlaritzako bozeramailea gaineratu du osasun sailak helburutza duela datozein urtei begira Osakidetzak izan beharko lukenaren inguruko gogoeta bat egitea. Gogoeta estrategiko bat egitea eta hor finkatzea zeintzuk diren Osakidetzak eskainiko dituen zerbitzuak, nun eta nola eskainiko dituen, eta eza inbertsio egin beharko diren horri erantzuteko. Bien bitartean esandakoa, ostiralera bitartean bertan bera utzi dituzte protesta bilkura guztiak, hitz egiteko eta negoziatzeko borondatea dutela erakusteko. Martial Ejuman 2020an heldu zen Baionara, boli kostatik. Geroztik Ipar Euskal Herrian egin du bizia eta besteak beste gaueko mailan laguntzaile gisa ari da. Uztailean ordea lanetik ateratzean Frantziako poliziak kontrolatu zuen eta berehala Frantziako estatutik ateratzeko agindua ezarri zioten. Bihar zuten kanporatzekoa, Biarritzetik boli kostarako hegaldi baten bidez. Gaueko maiko laguntzaileek ordea egoera jendaurrean salatu zuten eta prefetari eskatu zioten bertan behera uzteko haren kontrako neurria. Atzo arratsalderako hegaldia bertan behera utziko zuela. Esan zuen prefetak gaur Ejumanen egoera berriz aztertzeko eskatu dioten hautetsiei. Erantzun die prefetak eta haren kontrako kanporatzea agindua kendu du. Gaur manifestazioa antolatu zuten gaueko maiko kideek eta etorkinen elkarteak baina azkenean bertan behera uztea erabaki dute. Aurreratu dugu asteon eta bete eginda, lehen aldiz fusio errentagarria lortu dutela baieztatu dute AEBek. Kaliforniako laborategi bateko esperimentuak ezarri duen mugarria aurkeztu dute Washingtonen eta lorpenak energia garbiaren etorkizuna aldatuko duela, adierazi dute zientzialariek. This is one of the most impressive scientific feats of the 21st century. A 192 laser beams entered from the 2 ends of the cylinder and struck the inner wall, and that happened in less time than it takes light to move 10 feet. With concerted effort and investment, a few decades of research on the underlying technologies could put us in a position to build a power plant. Kulturarloan hainbat nobedade ditu bertsolari txapelketa nagusiko aurtengo finala, Iruñea kokaleku 3 aurpegi berri eta 3 andre kantuan. Iñaki Muruak jarriko dio txapela irabazleari.
egun ederra izango dela segurua da, eta uste dut aurtengoak esangura haundia daukala, nahi bada politiko fuerte batzuk, asteko Iruñan izatea finala, eta bestetik dudari gabe lehenengo aldiz hiru emakumezkoariko geralako kantuan, eta uste dut horrek esangura politiko haundia daukala, ez niretzat bakarrik, ez emakume ontzat bakarrik, baizik hemen gauden 8 ontzat uste dut, eta berso gintzarentzat eta kultur gintzarentzat oro har. Abenduaren 17an Atortxurrok jaialdia ospatuko da Atarrabian, helburua gertu lelopean. Euskal Herriko elkartasun jaialdirik handienak beste edizio bat ospatuko du Atarrabian. Atortxurrok duela 23 urte bi helburu eta konpromiso batekin jaio zen ekimena da. Helburuak euskal preso politiko eta haien senideak pairatzen zuten dispertsioa salatzea eta honek suposatzen zituen gastu ekonomikoei aurre egitea. Konpromiso aldiz, errepresaliatu politikoen gaia behin betiko konponduta egon arte lanean jarraitzea. Hau da, denak etxean eta aske egon arte. Oraindik badalanik baino asko dira 23 urte eta 26 edizio luze horietan emandako pausoak. Eta aurtengoan gertu lelopean, ez? Gertu horrekin azaldu nahi izan dugu gure helburua edo Atortxurroken helburua gertu dagoela, gertu ditugula euskal preso politiko gehienak, eta gertu gaudela, hau da, pres gaudela, bideo horri, dispertsioaren bideo horri amaiera jartzeko. Aurten alegin berezia egin nahi izan dute eta horren isla da aurkeztu berri duten kartela. Guztiera 17 musika talde eta aularatuko dira, zeinetatik 9 lehen aldiz parte hartuko dute Atortxurroken. La Furia, Bulego, Angelus Apatrida, Merina Gris, Segismundo Toxikomano, Odolkiak Ordainetan, Brigadeloko Odei Barroso eta Raimundo Alkanastero. Horiekin batera agurdoinuak ekarriko dituzten edo itzuleran izanen diren taldeak badaude. Nabarmentzeko, eskakeitanen azkenengo kontzertuetako bat izango dela, eta bestetik, hemen Iruñeko Nafarroko El Trono de Jurasen itzulera bira txiki horretako geldialdi bat ere Atarrabian izango dugula. Eta kartela borobiltzeko Mafalda, Nogen, Afu, Tremenda Jauria eta DJ Plan B. Azken hau izango da udako ediziotik errepikatu den bakarra, eta arrakasta ikusita ezin hutsik egin. Musika eta aldarrikapena uztartzen duen jaialdi berezia dugu Atortxurrok. Euskal preso politikoen dispertsioan aurrepauso asko lortu badira ere oraindik 178 euskal preso politiko daude. Zeinetatik 44 Espainiar eta Frantziar estatuetako espetxeetan daude. Eta kiroletan, aipatu dugu, Ados Pilotak aurtengo emakumezkoen binakako txapelketa nagusia aurkeztu du Zumarragako pilotalekuan. 24 pilotari izango dira orotara, 2 mailatan banatuta, eta txapelketa larun bat honetan hasiko da beran. Emakumezkoen eskuz binakako pilota txapelketa aurkeztu dute Zumarragan. Ados emakume pilotari profesionalen elkarteak antolatu du Hego Euskal Herriko 20 udal inguruk lagunduta. Txapelketan promozio mailan eta lehen mailan hariko ga, promozio mailako 4 bikote ongo die eta lehen mailako 8 bikote. Orotara beraz 24 pilotarik hartuko dute parte. Hain justu larun bat honetan, beran ekingo diote binakako txapelketa nagusiari arratsaldeko 6etan. Eta ondorengo egunetan, Azkoitian, Agurainen, Zierbenan edota Durangon izango dira. 20 udalerri baina gehiagotan emakumen pilotaz gozatzeko aukera egongo da. Gainera txapelketaren fase erabakigarriak pilotaleku zinez entzutetxoeten jokatuko dira. Fase erabaki horra edo ligia bukatuta, Tolosan, Azpeitin eta Iruñen izanen da. Eta nola ez, martxoaren 5 emakumeen eunen aurrekari bezala, hementxe beloki pilotaleku hontan finala hundie bizituko da. Eta final horiek bai, berdintasun aste horren baitan, egitaren hortan, barne sartuko dan ekitaldi bat izango dalako eta guretzako hori bat dalako. Pilota partida hori guztiak 11 telebistaren bidez jarraitu ahal izango dituzue. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Gariren Zerua kantaren Arriaga antzokian egindako zuzenekoarekin agurtuko zaituzte. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu, guztiak eta gehiago nahi duzunean, aldiro,
hamaika.eus atarian. Gero arte. Zeruko itxan hauzu nire onduan etzan da zeruko azara Aingero azizan da Ealik ez duzu baina Bai egalen ikara Eder hortzian ekaitza Bazterrak argitu itxa Ezkutuan gu hobeto Babesean bizitza Zeruko azara Aingero ez izan da Zeruko azara Aingero ez izan da Nork esan zuen zerua zara Oso gaiur altua Ni ez den izan nintzena Nori esola dio baina Nork esan zuen Nazio Batuak Euskadin. Lokal 2030 munduko egoitza Bilbon.